Kaixo, nire Arriola naiz, goazenen Maitane, eta 3 urte hauetako Maitaneren unerik sineste zinenen repasoa egingo dugu. Hau dira, 5 unerik hoberenak. Bizitza honetan, 2 pertsona existitzen dira, fotogenikoak direnak eta ez direnak, eta Maitane agian bigarren talde honetan sartu genezake, ezta? Bueno, gutxienez argazki gintza klase batzuk eman. Amargarren denboraldian Maitanek Xabi Solano ezagutu zuen eta nola ez, impresio ona ematen saiatu zan. Ai, ama! Ai, ama. Xabi Solano! Ai. Maitane naiz, zuriren lankidea. Hala, kaixo. Pintxoak ekarri ditut. Zure abestien superfana naiz denak dakizkit. Nola da Marenekin abesten duzuna? Eldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia. Maitane. Irribarre honenak esnatzen ditugu. Hori abesti politxa bai, baina ETS-ena da. Baina, bakizu jotzen? Ze pasada. Eserizatxe. Ez du azer. Maitane Guasakabin gauza bat ikasi du, dela ezetz esatea, eta boskoren txantaiei kasurik ez egitea. Bastante iruditzen zait hori. Ez. Saiatu hitz egiten dakien norbaitekin. Egunon. Nora zoaz? Dutxatzera. Bale. Itxoin! Lasai, nire jaboia ekarri dut. Zuenak aztala irritatzen dit. Ezin zara hemen dutxatu. Zeba, Ikaskidekin dutxatu behar duzulako. hori egiten badut, trauma bat izango dut, betiko. Eta zuk ez duzu horrelakorik nahi, ezta? Eta horregatik hemen dutxatzen utziko didazu, ezta? Ez! Eta ez! Maitaren lankideek 2 gauza dituzte amankomunean. Bat, pazientzia izugarria, eta 2, berarekin egin behar dutela lo. Eta hau ez da negoziatzen. Nora zoaz horrekin? Lotara, umetatik berarekin egiten dut, lo? Bizartzeko justu, eta zapla, 3. Axola espadizu jarri zure aldean. Maitane, nahi duzun egin, baina jaso, zure gauzak eta zoa zure gerara. Zer? Bakarrik lo egin, aner, hemen egon da. Beldurra ematen dit. Zegiten duzu hemen? Ezkutatu? Badakizu zer muntatu duten hor kanpoan? Zer egiten duzuen hemen nire oean? Ez duzu pentsatuko bakarrik lo egingo dudanik, ezta? Ia zanerrek beldurtzen induen, baina aurten denek ematen didate beldurra. Gelditzen utziko dizut, baina gaur gauean bakarrik. Nire naiz zuri bezalakoa. Ja. Jarraitu aurretik, gustatuko litzaidaken nerea bezala baita ere esatea zein une izan diren niretzat divertigarrienak grabatzen, adibidez, aurtengo denboraldian badago momentu bat rockerekin dislexiaren inguruan hitz egiten egon gerala, Garazi eta Maitane. Zer? Dislexia. Hori grabatzea oso divertigarri izan zain, edo korrika Andoniren atzetik pasiotik anoiuka. Andoni! Edo jangelan ekaitzekin gaizka, atxilotua genukan une horretan, non zegoen galdetzen zigunean, nor? Uste 10 minutu egon ginela grabatzen hori barrez lertzen. Maitane? Dakizun non dagoen gaizka. Nor?
nire anaia. Maitane? Humore egitea oso divertigarria den bezala, bueno, baita ere samarra daukat aktore bezala, oso polita dela beste registro batzuk ere bizitzea, tartean drama. Eta aurten, 11. denboraldian badago 4. kapituloan, estena berezi batzuk, bueno, bereziki Garazirekin, Maitanek eta Garazik, beraien arteko gertutasun hori garatzeko aukera daukaten, sariaren inguruan hitz egiten, eta oso polita izan zen hori grabatzea, oso berezia, oso eskertuan nago horregatik. Inoiz ez du inork nigan konfidantzarik izan. Ez Osabak, ez zurik, ez Leirek. Ez da zuk ere. Urteak daramatzat premia duten eskamutilei laguntzen, baina beti ikusezina naiz. Eta orain sari bat irabaz dezaket hain gaizki dago hori. Bueno, eta baita ere, 11. denboraldian, Maitanek Leire kontsolatzen duen une hori ere oso hunkigarria izan zen, eta bueno, Sararekin lan egitea beti ere plazerra da. Zoragarria da. Nire alabak, denek oso gauza politek esan dituzte. Hortaz bikain. Eta zuk ze esan diezu. Ez errez. Bueno, eta iritsi gara, azken une divertigarrira, zer da goazen berezi egiten duen hori? Musikala. Esan bara daukat Maitanek ez duela musikala askotan parte hartzen, baina, nork iriki du aurten, 12. denboraldia? Zentro batetik iesian, beste aukera baten bila. Ulertuko nauen zuzendaria, beitu ze plan, biribila. Basaka bira etorri, aldaketa behar dunik. Basaka bira etorri, aldaketa bat bizi. Petzen. Bueno, lagunok, hausi izan da dena, plazer bat izan da Maitaneren une divertigarri hauen repaso egitea zuekin, eta, bueno, espero, hurrengo denboraldian, beste une berezi, unkigarri eta divertigarri gehiago izateko aukera izatea. Plazer bat, eskerrik asko, agur!